Baserria, gure nortasunaren oinarria. Hemen bizi dira gure 10 baserritarrak eta beren laguntzaileak izango diren 10 kaletarrak. Joan den astean, baserrian parte hartuko duten 10 bikoteak eta 2 taldeak erabaki ziren. Goienetxeatarrak edo talde gorria eta bengoetxeatarrak edo talde urdina. 2 taldeak lehen auzolan proban lehiatu ziren. Gauzak ez ziren nahi bezala atera bengoetxeatarrentzat eta gaua txabolan pasa behar izan zuten. Segoneren modu txarrek Zetago sartu zara! Ostia! eta Nataliaren gora beherek negutegian lehen bikote izendatua izatera eraman dituzte. Segone eta Natalia. Eta desafioan arerioa aukeratu behar izan zuten Ainara eta Aintzane eta Amaia eta Maitaneren artea. Amaia eta Maitane. Natalia eta Maitaneren arteko adiskidetasunak desafiotik libratu behar zuela zirudien, baina ikusi dugu zein den Nataliaren jokabidea. Segone eta Natalia baserrira itzuli ziren. Baserrian jarraitzen duzue. Azkazalak kriston ondo dazkat, eta zu kalera. Agur! Hau da baserria. Bengoetxeatarrak desafioko emaitzaren zain daude. Ez dakite oraindik zein den baserrira itzuliko den bikotea. Eta nor pentsatzen duzuen plan irabazi duela? En plan, Natalia eta Segone edo Maitane eta Amaia? Nik ere egia esan. Nik uste Segone. Ez que bai, Segone nik uste duten plan trebea dela horrekin, Eta hortik harin biziduk, osak trebia badu. Begira, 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 begira! ¡Aupa, equipo! Natalia, zuatozuna! ¡Vamos, equipo! Mezu badakazuentzat. Bai? Oi, Maitane, tio! Eta Amaia. Bueno, equipo, pena bat, esperientzia gisa zuekin ez bizitzia, goiaz kristonpenakin. Ze guapa, Baina, bueno, tio. sorte ondanoi eta... Oso guztia ongea danokin. Kriston pina indeo. Bai. Eta jarraituko zu Konexio kanpuan. politia indeu grupo guztiak. Maitane, tio. Eta kontu zibili, askotan ikusten duzu moduan harremanak edo feelingak ez dauk Joku aurretira da. Lehenbizi jokua da, baina bueno. Así que ánimo, suerte eta kanpoan ikusiko Kanpoan gare. ikusiko gea. Ingo dugu afaiar bat Hoi da. danok. Berrizek, batzen. Suerte, equipo, handiz esarie. Hoi da, suerte. Txalo ba! Gaur irabazi behar dugu, beraietez dedikatzeko, Gaur irabazi behar dugu, Baina baserrian bizitzak aurrera segitzen du. Baratzea martxan jartzea erabaki dute 2 taldeek. Gimnasia egiten duzu? Gimnasio ibiltzen ez zela. En plan, bizez, en plan... Handia duzu, no? Kulturismo pixkat eta horri ibiltzen gara. Bai, ezken nire gustatuko horitzea en plan gimnasia bat en plan en forma ipintzeko. Igual tabla bat egin beharko zen idazu. Igual, rutina bat, hola, tope jartzeko. Bai, hemen egiteko, igual, biok batera. Ez daukaz en plan tabletarik hemen. Tableta, batzuta. Ba, nik hau gogorra dago, Zai? Keba. Es que Xabi, o sea, Xabi oso guapoa da. Eta bizek zere, a ver, o sea, erakutsi bizkatxo bat. Gozi duzu sedatorea den, eta zein dartzu dagoen? Baina hau en plan gogorra dago, Zeloso zaude, Bueno, sal, nire parejea, Xabina. Zuk nirekin jolastu bidu, Xabi. Zurekin, baina Xabi, eske Xabi da. Daukazu, jazta. Baketzu euskera dau esamolde bat.
Akerrak adarrak okerrak ditu. Ze? Okerrak adarrak akerrak ditu. Akerrak adarrak okerrak ditu. Hau zer da, A ber. txino? Esan berriro. Akerrak okerrak adarrak ditu. Osea, baina polikiago. Okerrak akerrak adarrak ditu. Akerra, akarrak, Ez, okerrak ez, ez. ditu. Akerrak, adarrak, okerrak ditu. Hori da. Ba, akerrak... Ah, jaztu egin dut, en plan, esan berrio? Akerrak, adarrak, Okerrak, akerrak, adarrak, okerrak ditu. hori da. Hau en plan zabiri, en plan, enseñatu behar diot. Erakutsi. Erakutsi? Hori. Natali, ez da erniatuko, Geixa, ezin duzu ekarri, Natalia. Natalia bitu nondi joan. Utzi, bobitatuko du. Aio, utzi zazu bakit. Gogor ari dira bi taldeak. Abereek eta baserriko lanek lanpetuta mantentzen dituzte. Baina badakite, auzolan proba ate joka dutela. Horregatik indarrak gordetzea komeni zaie. Kaixo, eta ongi etorri auzolan proba honetara. Probari hasiera eman aurretik gauza batzuei buruz hitz egin nahi dut zuekin. Gauza asko gertatu direlako azken orduetan. Esate baterako, Natalia Segone Natalia, zuek irabazleak. Bai. Desafioan. Bai. Eta jakin, dudanez, ongi etorri berezia eman dizuete zuen taldekideek, ez? Primera. Eta idazue, zer gertatu da, nola hartu duzue? Ba, oso ondo. Oso ondo. Talde gorrikoak poz-pozi, dana ondo, Bizitza ze polita den, ezta? Jose? Bai, arki indiagulo. Beñat, Bai, esan. oporretan ondo? Ni ergi, Erki. Bai, nabaritzen da. Lasai askin hau. Lasai egia, akaso? Akaso bai. Ah, onartzen duzu. Bai, ongoz Gauza bai. handirik ez duzula egiten. Ez, oso erresa guntza iduen arte. Orduan zertara etorri zara. Ni hau irabaztea. Baina badakizu basarrian denbora azkar pasatzen dela. Bai. Horretarako agian aukerarik ez duzula izango. Igual gaur bertan hasi beharko da. Tira ba! Gauzak horrela egonda, auzolan proba egin beharko duzue. Kontuan hartu duzue talde urdina zenbatu egin dituzue, ezta, partaideak. Zuek badakizue, zuek bikote bat gutxiago daukazuela. Baina bi gehiago diesara ateateko bebai, eta nervioso jarteko bat abestie bebai, ez? Ni bezalko batekin behinpin arrazio guzia. Hau eta tozte zeure labaina hortzen hartin, osea, que cuidao. Ikusiko dugu, nabaritzen den ala ez. Proba azalduko dizuet. Auzolan proba honetan protagonista hause. Belar metak egin beharko dituzue. 45 minutu izango dituzue bakoitzak belar meta bat egiteko. Kaletarrek hangoian dagoen material guztia onera ekarri beharko dute. Baserritarrek material hori hartu eta lanean has zaitezkete. Prozesu zehatza da. Eta belar meta bat egiteko eman behar diren pausuak Patxik azalduko dizkizue. Patxi. Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, Patxi. Lehenbiziko lana da metazeri bat bilatzea. Eta metazeri hori ongi sartu lurrean. Gero, bigarren lana izango da. Lau ustiko tatzia, behar den bazala. Eta hirugarrena izango da, belarra babesteko azpitik ez usteltzeko, arbatzakinta azpila prestatzia. Kuatze bat egin. Orduan, hortik hasi behar duzu eta gero hortik hasi meta egiten behar den tamainuan. Eta itxuruzuan. Eta guk auzolan proba honetatik zer aterako dugu? Zer hartuko dugu kontuan, Kristina? Alde batetik, hasiko ga behitik. Azpiko oinarri hori nola jartzen duzuen. Biharrena izanen da, ze alture ematen duzuen metai. Zemat eta txukunegoa eta dotoregoa ite zuen, orduan da erresago irabaziko duzue. Ondo azalduta, Kristina, eskerrik asko. Minutu batzuetan, zuen estrategia mesedez, planteatu eta zuen artean komenta dezakezu. Zuen txokoetara, Juan, mesedez. Norbaitek silbatu egiten badu, etorri.
Ba. Jakiteko, da, instrukzioak emateko. Silbidoa, silbidoa. Silbidoa. Ibelarrak hartzen baina izaneten, Inbio berba, lasai, ondo, bat abesti. Eta bat itzein. Eta bat ekitzen. Segone itzein egingo du berak esplikazioa guri, eta listo. Hoxe, noiz, zuek karriz bezala, gu karriz bezala esplikatuko du. Aurreko baki duze pasatzen hasik lasai. Segone seguro. Animatu ben. Venga, equipo, Venga, Itxane, a tope, Talde urdina, talde gorria, adi, 45 minutu dauzkazue belarmeta egiteko. 3, 2, 1, lanera! Venga, va, animo! Venga, urdinak, Sardeban iretzat. Deitu, belarreta. Hartu zara man, hartu. Ez ez da ekin duena. Lasai, minik hartu behi. Lasai, bina, lasai. Kanemeta, hori da! Horri daikeu? Bai, egin, no? Hor, bazpare, bai, bere pare. Oso daitzale, venga, guazen, korrika! Oso daitzale! Vale, oso ondo, venga, guazen! Hauek hemengoak. Oin belarra, beinat? Oin belarra. Venga, Edu, ondo, Edu. Venga. Venga. Hauek dira luzenak, ez? Nahi du alzu laguntza eskatu, No sé. Venga, equipo de ánimo. Natalia, ondo, Natalia, venga, ondo. Franki, Natalia, oso ondo, Franki. Venga. Va. Venga. Oso ondo, empezatu. Belarra. Oan ja, venga, sardiakin. Bai, oiek utzi Karkare horik ez hori behitu gueo. Ba, orain dago paratzeko. Bai. Arik. Tartekatu baita, ez? Baina, Zuekin komentatu nahi dut, orain arte, nola ikusi duzue hasiera? Bueno, ikusten du momentuan metaziria sujetatzen, sartzen eta ustikupatzen, Segone eta taldea oekio idela gorrie baino. Talde urdina hobeto? Bai, Metazire seuretzen atzeatzen nahi di oso. aizgi bela. Segone ja seuretzen. Azpila jartzen nahi die, metaz bestinen lehenago. Baina behar Bai, dute... hau gai demazala. Hauek ez dute jarri. Zute. Astu ingo zute. Ez kasi, bai. Berez iten da, azpilan base bat eta gero ongi sustatzeko, bertze base gizko zerbait, hor apoitzeko, eta orduan... Haiek jarri dutela. Bai. Baina zer gerta daiteke belarmetarekin? Irauliten alda. Hemen talde gorrian ez dituzte ostikoak jarri, eta harritzekoa da benetan, talde gorrian dagoen esperientzia kontuan izan da. Kasu honetan, kontutan hartu dugu, ez, Josek eta Luisen iritzia, ez, pentsatuz euren esperientzia oinarrituz eta nire ustez nik zerbait aipatu du, diferente imarra zela, baina ez diogu buelta gehiago emamarri, pues... Maiu. Bai. Eman gogor. Kristina, aipatzekotan, Gorrik dobleko kargakin jesten die. dobleko kargakin. Bai, ikusi besteik ez da. Belar gehiago. Bai. Zuek animatu! Aupa, urdinak! Egurrek ekarrita jartzen mazua guen dio, Luis. Zei. Goran gaudien azpiko zotzak bazpare. Garaien ere guen dio, Ez aldi deskalifikako gero. Anutzi ulago materiala. Baseare kontutan hartuko dila esan di, Andoni, ekarri makilloiek. Ekarri handaren makilak. Belarra botatzen hasiko gea? Azpiko atetxe. Ondo, Xabi. Ben ere bai, geixio, Geixa, ezin duzu ekarri, Natalia. No, azkenik atutan gako ja. Bai. Venga, animo. Bota horrela. Bota, eta belarra ekarri. Ez! Basa, ez? Venga, bota. Hauen dios, pintxoa padere baita, Karri, Natalia, karri ona. Bidaia bakoitza egitean ikusi dut belar gehiago ere sarleikela. 10 urtz gehiago. Natali ez da erniatuko, Ez, ni behar luke zama ondi guztu. Hartu
Iratxe hori gero, iratxe lasai, torri. Es. Porque algunos son para poner de base. Sí, pero ya ez. Gero, gora. Hemen, klabatzeko. Arrek bezala, bai, jartzen dugu pizkat itxura bita. Bale, utzi hor, bale. Begira, mesedez, gorrian orain zer egiten ari diren. Bizkiak erotxo jarritxo soportea, ez gero ekarri ziek giltzak eta materiala. Ostikoak sartzen ari direla. Orain, ez dibale jorra. Orain. Ez dela goza ongi finkatu gehian. Nik esan diot, Guri erakutsi dira aurrena. lehenbizik garrantzio gainenik. Ziri esartu, eustiko jarri eta gero babesa belarrara. 3 belarrana errandio. Berandu dabiltza? Berandu. Aina, Pandoni! Bota, bale. Oainik moitzen zetak finklan. Moitzen zaio. Belarra zanpatzen ari direnean, ziria moitzen da, asko gaine. Venga, Xavi! Pasa, venga. Tranqui, recuperatu. Traer eso no des vuelta. Itxoi. Lasai. Goian rekuperatu. Pausoka. Tranqui. Tranqui. Eman pausoak, gora. Suave, ibili, suave. Ahora. Igual me voy a ir a vomitar, no puedo. No puedes. Venga, Xavi. Txapela gorriak ari bai! Lau irutako jarriko deti. Torri, zapaldu. Bai, da baldin mare jarri lau. Lauak. Natalia bitu nondi joan. Utsi, gobitatuko du. Ondo dago, nik usan diot. Animo, Natalia! Kaso, altxasarriekin, Natalia, ondo? Esan hitz pare bat. Baina, utzi zaztemakin. Animatu inberdala ondoko bai. Baiet? Demoa galdu. Bai, hoxen, hemen etzakau. Zeantzako? Nahi zukriz bat? Ibaka. Animazia gauza erra da, Que no pasa nada. I, bota, Lasu. ulupare ba bota. Lasai, Natalia, lasai! Begiratu, segone. Animatu. Segone, ikusi duzu, Bai, pasaitzen nahi da. Hori aldaketa bat da. Tranquil. Lasai, Natalia, lasai! Lasai! Omidatzen ari da, baina baratzen dago, bai, da. Ondo dago, da zerketatzen. Apa, goio letxetako, bidea! Venga, Xavi. Apa, Xavi, Az puntuamo bat, Ze pasatzen zazo, Egelakin nago eta betakit horrela nago mareatu. Launtzea nahi zerbaitetan? Eskerrik asko. Edo ur pixko bat ekartzea edo, A ver. Puntu aldaie. Bai, ondo dago. Venga, hori! Gidatu nazu, Recto, amabita. Oi, bera, ez. Bera. Kendu dela. Bera, Bai, hori da. Primera. Animo! Hartu hau, ze harrimotako eta. Arraztalu hartzala horre, venga, Xabi, bai! Egiteko. 15 minutos, ongi. Azken txapa, venga, Xavi, bai! Eske, nahi naiz maritzen, hain bertze bueltaki. Que me estoy mareando. Gauza bat, asun goian dago, baina badirudi zorabio pixka bat edo nabaritu duela. Bai, belar metaziri hori azpitik lau ustikoak ez baituzte jarri behar den garaian, eta metazirie muitu iten da. Eta orduan, gainin daolekan ezkerreskoin movimendua, eta arriskoa lurro jateko ere bai. Eskerrik asko! Venga, eskerrik asko zuen laguntza, ze. Esan, segone. Bota. Hala. Bota, uneta ho. Noa? Horrez utzi. Lasai, fundamentuko bai, mina zarratu gabe. Bai. Eta ondo itzenez, bega. Ahí va, Xune. Hostia, eskerrik asko zuen laguntza. Ba, Xun, ahí va. Zapalduz. Hostia, es que me estoy como maritzen. Eta, lasai, oain gauz gutxi. Oitoz, buelta mamerri. 10 minutu gehatzen dira hoinikan. Boa, chavales, nahi zeroiko nimendik. Aitxo, Bai? txapela inbertzaio. Oin, tontortu. Txapela ina dau, Da jarri bakarrik. Begira, esan dute ja txapela jarriko dietela. Bai, karo. Ez que esine honez bete biltzea.
Da jarritzea bakarrik. Bai. Bueno, itxuraz, aizue. Apurka baina lortu dut. Meta itxuroz hor itxuro bian nahi dira, itxuraz. Azkenen zabala guartu du. Bai, zabaltxiota. Ez nahi zeroiko, ez? Ez pentsatu, Asun, ez ara eroriko. Emantu zenbat buelta emantu hamster bat ezala, me cago en Dios. Adi, talde urdina, adi, talde gorria. 5 minutu falta dira horrazteko. Amar segundo, Amar. Hortxe, horretan, bikain, hortxe pizko kendu. 5, Kontuz min hartu gara. 4, Itxi behorri. 3, 2, 1, lana amaitu da! Ya está. Asun, esku, Bai, sartu dira. Nun. Bai. Oso direk. Basta, gelditu indako lanakin, epaiek erabakiko due, lasai. Lasai, venga. Netzako eleantio da hau eta irabazi deula, Bai, fijo. Positibo, gaur dutxa. Natalia. Ánimo, Natalia. Natalia, barkatu ni hostia, has dado todo lo que tenías. Lo importante es eso. Belarra bakarrik zapatu beharrin, hartu dut igual eskukin eta deskuidoan ere faltan izan da Luis txitsatu dia mino bueno. Gure kapitaina denez, balkatu barko digu hau. Me cago en igual irabazi dula. Zela, inbertze buelta. Egondu naiz azkenko 5 minutuak izorratua, Ostras, erraten una, ama. Elkerrik asko. Ez negar egin. Egin duzue ze lana goiti beiti. Ez gala porreta torri. Ez, hor irautsi duzu gaur, Joder. Claudiok ez zaitu deus erran behar. Kasi pela botado proverdia, me cabe en Dios. Altxa animoa. Venga. Talde urdina, talde gorria. Bukatu da, auzolan proba, eta ikusi dugu, egin duzuen esfortzua. Ez da makala izan, ez da txikia izan, Bi taldetan behintzat, gogoak, grina eta lana ikusi dugulako. Orain bai, bakizue, proba honetatik, irabazle bat eta galtzaile bat aterako da. Baina, jakin aurretik, analisia. Bai, hasieran eman ditut arau batzuk. Batez ere zueri hainiz momentuan zuzentzen. Lehenbiziko metaziria, eta gero 4 ustiko jartzeko. Ez duzue kaso erdirik egin. Eta baserri batean ez da sekulon ikusi, belarmeta bat 4 ustiko jarri hasten egiten. 4 ustiko gero jarri zion. Horrek ez tipa lehio, gero belarmeta puskoat egiten hasi da. Hoi lehenbiziti behardik segurotua. Gauza bat esan behar dizuet, eta egia da hori ere kontuan hartu behar dugu. Belarmetak ikusten baldin badituzue, biak, talde gorriak egindako belarmetak kanpotik itxura hobeagoa duela. Dotoria. Dotoria da. Egin duzuena ondo orrazua dagoela, hori ere kontuan hartu dugu. Beraz, auzolan proba honetan garaile atera den taldea,
talde urdina da. Hori jarri altzuek, hori ez du jarri. Gero jarri zuen baitan. Nik uste dut gaurkoen soriontziek toketan dela edu. Lan ona, Indau lan oso ona, supera dau bere burua, estensioak luzatu indau belarraz. Luis ez dago oso konforme. Ez dago oso ados hartutako erabakiarekin, Luis. Bueno, Manuel, patxik hartu baldin maik erabakia, bale. Guk akats bat badaukeu, hori izan baldin bada, ondorio hau eman dona, urrengoako onartu eta aurrea. Baina gauz gehiago bazeren hor belar kantidadea, jendeki komunikazioa. Patxik aurretik emandako arau guztiak eta pausu guztiak azaldu dizkizue. Patxi, ala alda. Egile da, nik azaldu dutxo eta beurek utxe indute. Eta utxik hori ez da amaitzen al, basarri bat ez da sekulun ikusi, hainbeste meta indeko naiz nire, eta lehenbiziko goza metaziri eta laustiko. Eta hok bazuzin beren burutikan, eta hori utxa handi bada. Eta nahi behuzu zutik egotia, meta bat, sendo, irautia, behar ditu gehiek. Bestena da ize bolado batekin, hankaz gora, naiz polite xuinta, o belargi gukin inta. Oro, nik nire partetik gaztea izan da, egie daia usadio hau galdu indekela. Guk ez dia belarmetak hola biltzen da, hola jasotzen. Orduan, bai esan deken hori nik, ez diat ondo enfoka hau, azpiko lau base horik ondo jartzea. Errori hori ondo izan baliz gure alde izango zen? Seguro. Hori seguro. Bale, Hortan utxe egitea bakarrikan horrengatikan kaleratu eta ez firauzi, baina bueno. Bueno, gauzak horrela. Badakizu, zer suposatzen duen hemen gertatutakoak, ez? Alde batetik talde garaileak baserrian egingo duela lo, besteak bestea, abantaila guztiez zera onura izango duzue, edo hoietaz gozatzeko behintzat, eta talde gorriak txabolan lo egitea zer den jakingo duzue gaur behintzat. Bai? Hemendik ordu beteran egutegian izango gara, eta horko kontuak gero kontatuko dizkizu. Eta eskerrik asko. Gero arte. Enferme bade da, ez nago ezer ez inventatzen. Usted pixkat ulertu dutela nola diju nago, eta igual urrengoan, geatuko naiz tartian erdi mareatua. Niri hori petzetak errespetu falta bat, no? Bai. Bizitako kolpea oraindik ahaztu gabe, txabolara iritsi da talde gorria. Euren bizitoki berrira. Teiatu peazuk jau bintzete, lasai, ostia horrek. Kriston zulua, jo. Bai, minio, loi mardugun tokilan ez. Ez, zaitu horre. Ez, ongi, zu. Ondo, Ongi, zu. Ongi. Bai, Alda behiti, minio gero pizko eta painduztero. Zeharka jarri. Apaitzen badugu hau dena. Balio dikena hemen, hau, motilek. Eta itaizurek ez izate huri egiten badu. Bustik ez bada gotzik ez dau, Kaben dio, teiatuka izan ez balitz eta kapo loin behar. Aski konten naiz. Janik baltzeo, janik. Hau utzi dute besteak. Hemen zebilia, aztoko txerrik. Bira, zerriak ez dute garbitu ere, ze kristo. Guake, Goizek, hau ze hostilla da. Biankatako txerrik. Bengo etxeatarrek dagoeneko ezagutzen dute txabola. Eta hemendik aurrera, bizitzak eskaintzen dituen gauzarik onenez gozatzen ikasiko dute. Ondo merezita dituzte eta. Honegin. Honegin deigula janak eta gaizki ez edanak. Eta jainkoa behintza gaitzala hemen elkartu behanak, la hostia! Brindis, Maitan eta Amaian gatikan. Gaien gatik. Bai, Amaia! Gaur edu fundio, Indon probakin. Gaur edu puto amo. Topea, MVP, hor bajada behar multu bat, eta hostia, beharra zeda atorra ixiaz, o zela, bagarri. Edu, kamuflauta horre, tensin eta guzti, kamuflaute. Zimuela, hostia. Bai, esan dige... Paiek hartuta gorak ikin, zeukau atzea bolta ipaino. Zuatza neustez asko ze dotorego, belar gehiago eta
altugoa, volumenez, Dana indazu. baloratzeko lana iruditzen zaiak daula oraindik erabakik hartzeko garaiak, osea, hori... 5 parametro jarri dituzte. Eta bakar baten zer errespetatzeagatik, joko guztia ondatu da. Eta etzen garrantzitsuena Ni gainera. onartzen, ni erabakia onartzen, eta aditua behiatea, baina, bueno. Eta gero nire bikotekiari beñati esan diona Klaudiok ere ez dut ulertu oso ongi. Ez dakit lotan dagola ez dela espabilatzen. Nik uste proba guztitan, proba egin behar denean, bai, ongi bitzen zarela eta gogotxu bitzen zarela. Ni pertsona lehiakorra, lehiatzen hasten nik beste txip bat hartzen, eta bai, geho Bezala, lasai geldi dozara naula, eta... bai, nik geldi naunien, egoten hane mundur. Eman korrazara behar denean, eta hori da. Bai, orduan oporraldia, bueno, momentu ez du ezkertu minak, geho pentsatzen garreta, esantako guztia egin dut, parte hartzea, bueno, esilik goten jakin berda, Baina bakotxaderen nortasunaren arabera da, ere. Venga, Natalia, jan behar duzula pixka bat. Venga, Natalia, animo. Oso goxoa dago. Badaki, baina Eta bitxe berriro pasako gatzunola. Claro. Poliki, baina jandu. Ezin dut. Ez zaiz hartzen. Eta bitxe berriro. Ez zerrez, ari nahi jartzen txaltxa, baina ez zaiz hartzen. Tranquil egon, zeu denbora. Osa, ez dakat goxerik. Sin prisa, pero sin pausa. Bai, zure garria. Bai. Ja, nuz pixka, bai. Suave, Suave, Uguro nada. Nataliak adibidez ez du egin hau. Osea, ezin zuelako. Baina ez du egin. Nik eskerra bihartu dion neskai barkatu, pero hola, ez etorri ona. Bereto hainekin pentsako zon, ona datorrela, baina oporreta, o ez da getzik. Baina, hemen baserri mundun, ikusten ari da, beha guzti baino gogorra odala. Niretzako lesioak dira, zu nahi bauzu, gaizki sentitzen bazara, etzera zoa eta listo, baina hemen baldin bagaude da borrokatzeko eta... Aldalako, bendik, ostria. Oain egute gai daukeu, Zer pentsatzen duzu pasatuko dela? Nik uste Claudio gaur esan daula palabra klabe, Claudio esan dau, gero ikusiko duzue zergatik hartu dugun kontutan bikoteko lana. Baina nik uste dut ondo egin dugula. Bai, nik uste dut ondo. Baina, ojo, Guandikan imunitate seguruik ez dauko, así que... Egia da. Beti atento, por si acaso. Bai, beti. Zer gauza, izan leike. Naiz eta galduta garen gaur, orain diore igual talde osoa segida ikeula. Azkenen, urdinetik nominatzea lortzen baldin bada, beraiek epaile bezala beste bikote bat, gu hain salbu gare. Gero, beraiek aukeratzen duen nominatu horrek ikusi beharko do baita, edo jun urdinen kontra, edo gure taldeen kontra. Zer esan nahi dut, urdinen kontra juten baldin bada talde bezala itzein da, bestea debilitatzen nahi geha. Oain, baita ere, segun ze bikote jartzen dituen arriskun, igual bere burue salbatzea jumarko do eta sentituz taldekiden baten kontra dueloen. Tope, ez dau galduta, esan dakoa. Igual oraindik bizi girtetzen ga eta hango taldekide bat jartzen dugu arriskun eta bi aldu iten duelo bat irazita. Osea, eta bihar gare danok guain dio danok hemen, oso. Horrei gare heldu garren, osea. Horrei heldu eta talde bezala potentego irtengo gea. Ontxe guztoa, hemen mai bueltan da, ontxe apur bat. Botaza arantxera. Yo soy gaur, metía y nebiloia dela, Sabes que haciendo las hierbas muy tarde me quedaré. Sabes que tengo en la borda el remolque con vacas de ayer. Por eso no es extraño que tú estés loca por mí. Heldu da gaua baserrira, eta iluntzearekin batera negutegian erabakiak hartzeko unea iritsi da. Talde gorria, talde urdina, Gabon eta ongi etorri negutegira. Badakizue, eskerrik asko, badakizue negutegia, saio honek duen tokirik garrantzitsuena da, eta zuek ondo dakizue. Auzolan frogan gertatutako hainbat gauzei buruz hitz egin behar dugu, baina aurretik aldaketak aipatu behar ditugu, talde urdina. Ze, Ibai, baserrian sartu zaretela, gaur lo egingo duzuela baserrian, aldaketa nabarmena, ez da? Nabarmena, bai, afaldu, eta, goxo lo egin gaur da, dutxauta. Talde gorria, zuek txabola ezagutu duzue. Jose, txabolan ondo? Bai, teiatupe badaun bitarten, nahi txabolan loitek, nahi personalmente etzi bate preocupatzen. Teiatupe auki bentze babesa. Eta badau? Badau.
badau. Ja, ez da, horte aurrea bakoitze bere abilezik irabile. Nola aurkitu duzue? Garbi zegoen? Hori da beste bat, pixkat, komentau nahi deuna, amankomunen ibili behar ditugun gauzak, kasoin da eukitzea. Osea, gu 10 taldegea, 10 pertsonakea, eta 10garrenak nundik bihar goizen gozaldu bardon. Hori esan biogena da, astu sartu zela barrura, eta... Kasualidadek justu astua sartu de, baina orduako jasota zerean. Etxok evidentzik, egiedek, baina hauek bilau zitu hau, puskauta. 10 lagun gaituk, eta bihar goizen, nundik gozaldu bardon. Neu lehenguenaz gaur gozaldu dauna baso baten atzo gabien, hemendi fangitzen nien katillo. Esan nahi atenaek, ikusita ze talde gaztea garen, ikusita baserritarrak nolabait ingurumenek kasoi nahi diula, ibiltzen ditugun erramientak behintzet gero utzi behar da bezala. Ez da kritika gaizki bezala hartu nahi, baina ibili behar ditugun gauzak amankomunen garbituta baita. Bai, baina Jose, guk esaten dugu, guk lurrien eudela, hori apurtuta eudela, gu heldu gitzen nien. Eta etzen duen ezer esan da lasai erandezue. Nik esan dugu, eta nik erando tolako basotxo batenan, baso baten uzen esan nahi diatenek, ez tek izan behar hau, guzuen kontra uzuen kontra. Ibili behar ditugun erraminta basikok behintzet, Kuestioa ez da nahi tein deula, eta ez da nahi gabe ere. Osea, eta bihar guri pasako zaiok igual. Gu geran kanpon da, derrepende entzugunean da, astok eta katillo joan da puska binuan. Baina ez da gure kulpa izan, de hecho, guk ez dugu erabili, osea, guk ez dugu erabili, eta ja puskautatzen, osea, ez da nahi tein deula, ozuentzako indeula, osea, gu erabili baino lehene, ja puskautatzen. Guri galdetu diguenen, ze impresio hartu duen txaolan handik nire erantzune hori dek, garbi ez dugu ikusi. Jose, nik uste dut ulertu dela, saioak berak ulertu du eta eskaera bat egin nahi du. Talde biei, txukun eta errespetatu behar ditugu, inguru komunak direla, mankomunean erabili behar ditugunak, eta batez be, ingurua zaindu behar dugula. Bi taldeentzako mezua da. Gaur, auzolan proban gauza asko gertatu dira. Eta gauza horien ondorioz, hemen, gaur, 3 bikote izendatuak izango dira. Hala guztiz ere, adituok eta hirurok analisi positibo bat egin nahi dugu. Aipatu nahi dugu. Izugarrizko lan handia egin duzuela biek, bi taldeek. Baina hemen, aipatu nahi dugu bikote batzuren lana. Asun eta Andoni. Asun, izugarrizko lana egin duzula, baina argi ikusi duguna baita ere Andoniren babesa daukazula denbora oro Asun. Nago, ez duz pentsatzen ze konten nagon. Karagrizko suertia, kriston enborra, ni makila eta bere enborra. Ez dakizu ze konten nagon. Hola, babestu sentitzen naiz, berak ere erraten hau bizipoza ematen diotela, ez? Pentsa zer gehiago nahi dut. Saio honetan, baserri munduak zer suposatzen duen ere erakutsi nahi dugu. Elkarlana. Eta ez zarete bakarrak, talde urdinean, zorionak, Ibai eta Edu. Zer asko. Ez benetan. Eskerrik asko, bai. Benetan, Ibai, Edu, benetan. Ulertu duzue, baserria, saio hau, zer den. Etorri zinetenean, bi mundu ezberdinetako pertsonak zineten. Edo hori pentsatzen genuen. Eta erakutsi duguzue, bi mundu ezberdinetako pertsonek elkarren artean izugarrizko lana eta harremana sor dezaketela, Ibai. Eskerrik asko, bai, bani oso gustora nau, berekin. Da gaur goizien baserriko lanetan eta ibil gara, eta, joder, ikusten jakon goguakin da, hau paliaz, bestiaz, da, ostia, goguakin ikusten jakon da. Ondo, Edu! Ostia, venga! Ondo zabitz, Edu! Gero zantzate, proba nolako goguakin da, jo, sorprendido. Itxi duzte... Nik uste dut, en plan, oso desberdinak garela, baina bikote ona egiten dugula ere. Eta adibidez, nik euskararekin, arazoak pizkatxo bat ditu. Zuke erronka bat daukazu, baserrian ere zure euskara hobetzea? Bai, euskararekin, bai, zeren eta batzuetan, nire errores oso handiak dira. Eta berak, laguntzen ari dit, en plan, nik galdetzen diot, eta hau nola esaten da, eta berak esaten dit. Eta nik uste dut, en plan, bikote polita egiten dugula. Polita da. Baina gainera, Ibaik edo erakutsi dizu hitz-joko bat egiten, euskaraz. Edu, venga, bota. Aber gogoratzen ba naizen, Akerrak? Akerrak, adarrak, okerrak ditu. Oso ondo. Burgosetik etorritako, Edu.
bere euskara hobetzen. Gozo gaude baina, heldu da momentua. Izendapenak. Desafiora. Joango den lehen bikotea Luis eta Ainhoa. Ondo, luzitu zate, ondo. Luis eta Ainhoa. Ezakit esperozten duten, baina entzun dezagun, adituek zenolako arrazoiak ematen dituzten zuen izendapena zergaitik egin dugun arrazoitzeko, ezta? Patxi, nori buruz hitz egin nahi duzu? Arratsaldeon. Gehien batez ere, zu ekipuan edo taldean buru izanik utxe induzulakoz gaur metaziriri sugetatzen. Itxura ederra, baina ez bada zutiko gotzen, hor ez dago sustengurik belar hartzeko, animalientzeko. Ainhoa Matea, lehengo saioan ardikin nahiko galduta ikusi zen. Eta gaur belartarten ez zinen ikusi ireiten. Bueno, iritsi iristen nintzen. Txuen pizka baten Ainhoa, arrazoi guztia entzun arte, mesedez. Eta hau taldekako lana denez, bik nominatzea pentsatu du. Oain bai. Osa, usted pixkatu lertu etela nola dijun hau, eta igual urrengoan, maldagora eta bera ibili ordez, geatuko naiz tartian erdi mareatua, eta gero etorriko zait Luis esatia, lasai. Niri hori petzezagat errespetu falta bat, Ainhoa? Bai. Bueno, bertigoa dakat medikuaren informea horrekin ez da jolasten, enfermeakin. Hori niretzako akatsa bat izan dezu. Bueno, eta haizu hori ez da esaten, Enfermedadekin ez da jolasten. Beste gauzakin nahi desuna, baina informea dauket, eta zuri ez dizu erakutsi behar, hori hasteko. Bale? Eta gaizki nago, eta ez dizut esplikazioa eman behar, nire taldea ulertu dit, eta listo. Eta listo. Ainhoa, zerbait esan nahi aldiozu? Sí, pero es que, hostia, que se me taca una puta... Natalia, momentu bat, mesedez. Enu nahi jasotze behiek, atake bat bezala, simplemente esatet, bai Luisek eta bai nik, usted proban mandegula euneko ez berreunekoa, eta ez dakit, gaur erresponsabilidad guztia ez ditiruitzen ez da Luisena izan denik, bino, bueno. Ainhoa, egia esan, guk horretaz hitz egin dugu, eta gaur, zu non zauden ikusteko, esfortzuak egin behar izan ditugu. Hori egia da. Hala eta guztiz ere, Ainhoa, zuk kritika zuzen bat egin diozu Nataliari. Esketzen, badakit igualola ikusi izan dela, nahi iruditzen dit, baserritar bat izateko edo programan eoteko, garrantzitsua dela mentalki eta fisikoki egoera honean eotia. Eta uste dut gure taldean denakoia egala erakusten, ez? Ez diot erantzungo. Alna zu hitz egin, Natalia, lasai, zurekin ez dut hitz egingo. Benetan nire errespetu falta iruditu zait. Enferme bade da, ez nago ezer ez inventatzen, eman de dena eta hori esatea superitxusi. Ainhoa, izendatuak zarete, zuek bai ala bai, desafiora zoazte. Zuek, zuen taldeko txarrenak, zarete? Ez, nik ez dut, danok talde bezala ondo indeula. Akatz hori indet, nire kulpaz igual. Akatz ez dela zurea bakarri izan da danona. Lasai egon, horregatik. Baina zuen taldeko liderra ezaltzen, edo ezalda, Luis? Bai, liderra, gidaria, hortan, dirauna. Zama handia hartu duzu hasieratik, Luis? Gu aleinduko gea, bihar junber bat dugu itea, aleinduko gea guztien batea. Ez gea, txuku itxean juteko asmo gehien torri. Guk egin duen lana uste dut baloratzeko mokoa dela, eta ez dela akaz batea tio, talde oson, ni uste balorazio bat eman likela baita. Beñat? Nik horrek gauza da esan edut, epaimaia buruz. Nik beti ados egona epaimaiak erakitzen duenakin, hor ez da diskutitzeikan. Bino, iritziko epaimaia izan denean eta 5 baremo esan dinin baloratuko dila, batek onbesteko pixoa izatea esan da bai, baseak izango zula garrantzia, bai, lasto kantidadik, itxura, eta hain garrantzitsua da horrekin aurra, bino, desadostasun ardolare, Zure iritzia kontrakoa da, baina zuk esan duzu eta bukaeren esan duzu. Egin duzuen akatsa, oinarrizko akatsa da.
Eta epaileek hala erabaki dute. Bigarren bikotea badakizue, zuen ardura izango da. Jose, zu izango zara lehena, norentzat izango da zure aizkoraka? June eta Beñatentzat. 4 aizkoraka da. 2 aizkora Gontzale eta Gariren enborrean. Asun, aurrera. Bosgarrena, June eta Beñatentzat. Andoni, zuri tokatzen zaizu. Bueno, ikusten duzunez, June eta Beñat izango da, bigarren bikote izendatua. Beñat, espero zenuena? Bueno, sorta politia jaso dugu, susmo batean zitzeken. Zergatik susmoa? Gu bilek nahiko maila iguala portatzen dio ekipuari, neutroenak izango gineke, eta egia esan, destakatzeko bat ez dakagunez lan bateako, boto zentzun eritzen dago. Bueno, zuk badakizue arriskuan zaudetela, orain guk 3 aukeratutako beste bikote bat ere arriskuan jarriko dugulako. Azkenean, biharko proba egitean, Ainoak eta Luisek, zuek, arerioa aukeratu beharko duzuelako beste 2 bikote hauen artean. 3. bikote izendatua izango da Gari eta Gontzal. Patxi, zergatik? Bueno, gaur hor ikusi dugunaz, arratsaldian ez dula baserritarrak bere posturo bat hartu pixkot kanporatu ondu da, bere gaineko zirie josten eta gauza da hor gehiago lotu hor dela lanian. Ni txapela egiten jugu nauke? Eta hortan utxe pixkot dindu baserritar on bat izateko falta dulo zerbait. Naiz bestea nahiko sorik ikusi dugun ibiltzen. Kokildu egin zarela, azkenean, Gari. Bueno, a ber, hasieran geuden danok hor, eta traba egiten genuen, eta esan dut, bada espada, denbora ez genekien ez, jungo naiz txapela egiten. Txapela gorriak ari bai! 4 jarriko deti. Txapela maitu dut, eta gero jarraitu naiz. Lanak banatu ditugu. Azkenen beste labok barruk genden, eta esan du, bueno, nik zengo diat, eta esan du, txapela preparau, eta jazta azkenen banautuaren duke lan bada. Ez da, kanpotik imagen hori jaso baldin bada, etzan hori, osea, guk esan diu, txapela jartzen da prepatzen juteko. Ez da lan txarra Garik egin duena. Eta azkenean, txapela lehen azpimarratu egin dugu gainera, txapela ondo jarrita zegon eta ondo preparauta zegon. Baina egia da, Gari, hasieran bestelako maila bat hartu duzula edo hartu nahi izan duzula. Bai. Lidergoa hartu nahi izan duzu hasieran. Norbaitek silbatu egiten badu, etorri.
Ba. Instrukzioak emateko. Silbidoa, Silbidoa. Silbidoa Ibelarra kartzen, baina izanetan, Bueno, bai, igual bai, osea... Hori gertatu da, arriskuak egoten dira. Lidergoa hartu nahian eta atzera gelditzen zarenean gu konturatu garelako. Gau hau izango duzue, zuek behintzat zuen artean hitz egiteko eta biharko aukerak eta zein den, pixka bat horretan pentsatzeko. Eta bihar elkartuko gara, badakizue, desafioan. Eskerrik asko. Beste paino lan hobeto indio, gehiago, eta hori ez baloratzea horrek ematezea pixat min pixat. Ainoaren hitzek Natalia lur jota utzi eta talde urdinean ezin egona eragin dute. Datorrena ikusita Segonek bere bikoteak atxeden ardezan nahi du. Piropitos de Claudio eta holan, Hori asko gustatzen zait, Niri bai. Gaur indozu Ainoa horre baino hobeto proba. Taldeko lana izan da. Gaur Ainoa baino hobeto indozu probia. Nik pixkat mantentzen dut negutegian esandakoa. Segon eta Natalia binakask ez dia haitu. Ainoan zera partetik pertsona moruen ha perdido todo lo que tenía, ez dakitzu? Gehiagitzen do jakin gabe. Respeto falta ikiarria. Bakotxa dauko bere limitia dauko lekuen, ez? Oida. Emun gorzu limita horretan arte, eta ez da niri eurak sepentzetan dauen berdin duz. Nahi igual floja ikusi jate, ez dakit, nire naiz floja sentitu, ez aurreko frogan ez hontan, bino, bueno, behaiek zate bani maute, behaiek dia dituak eta onartu berkoet. Bino, beste pareja flojoagoak daudela, klaro dakat. Ainoa bihar dauket desafion demostratu. Asko itzitzen nahi da baina. Txea fatien merezi. Bai. Beste gertatzen da bihar. Aino nahalin bada igual irazingo, hori dok? Bai, hori da. Bihar ikusiko jau. Bueno, pixkat landuko dugu, gaur. Zein aukeratuko. Akuratuko dugu, eta, bueno, erabakiko dugu. Biharkoak. Ondi ez dakit zein erabaki ez dakit. Lehenengo gaue pasauko dira txaola hontan, ikusten den nahiko erosoa dela, eta bueno, ikusten dira baita ere pixka zurrunka egiten duenak eta ondoti behintzet aldendu indiela eta espero diat gau honba pasatzea, bale? Venga, ondo lehin da noi, venga, arte! Desafioan, buruz buru neurtzeko aukeratu duzuen bikotea da Atze! Kontuz! Geldi! Aurra! Los! Hostia! Aurra! Segone da talde urdineko zurrungari nagusia. Talde gorrikoa norden jakiteko ez dugu denbora gehiegi behar izan. Ez da Gontzal? Egunon, Gabon Euskadi ez, egunon Euskadi! Venga! Barko data! Aupa! Eskotzi, zero, venga, padrilla! Haze gaua, Haze gaua izan dugun, Haze gaua izan dugun. Norbait bauk ez dut esateko, Atzo, Andoni mentzen, ez da hori. Alditek. Andoni. Atzo ruia te ondoz nanitzen, da peiza zein ondoz nanitzen. Bai. Bizar artentzio. Andori pentsa, antzagon, Arratzarrian nion, zurrungazia hoi. Tapoia eta guztikin nuendikan gorputzan eukan buitzen. Eta onda momentu batean iratxeatu ala eta zentu, toma prosako, aldako ez. Mugitu nahi zenean, etorri Andoni nire lekua hartzera, eta ni hor geratu naz. Oie, Andoni, tio, hori ez da egiten. Bere huekua harrapatu eta xup, bere onduan nahi dut azkenian. Bintzak kompainia politiagoa da eta isiagoa. Tapoi egin. Ire zurruek eta nahi, zututa.
Eta beha etzian, zera hau. Nik ez da entzun, osea, nik ez... Gu bai entzun dugu, gu bai entzun dugu dela. Hostia, baina, bueno. Zorrunka egin duala esan omen dute gauen, ni behintzat, ni zakun sartu nintzen atzo gauen, eta esnatu nazenean, denak iso zeuden, osea, nik ez dakit. Martxan da eguna urdinentzat, eta Xabiren klase goiztiarraren aurretik eduri beroketa batzuk egitea bururatu zaio. Ipurde recto, Bai. Una plancha, Guraxo. No, cagoen diet! No flipes. Venga, hostia, Venga, me cago en Dios, Hola, zintzaiken baitire gorpuka lortukait! Hombre, oye. Vamos. Danak, ahí para hostia, Malur. ¿Cómo se ha puesto, Dana? Hemendik aurrea igual Xabiri klase batzuk eskatuko zizkat, Bai. Jo, holako gorputza izateko, Venga, guazen. Venga. Saca. Muy bien. Buena, venga. Va. Venga. Va. Sí, venga. Venga, anímala, ni chalo. Venga, dale. Ikusi duzu zen muskuloak, eske, Xabi, madre mía, eske dago en plan, como un pan. Goienetxeatarrek lehen aldiz jakingo dute zeintzuk diren auzolan proba galtzearen ondorioak. Besteak beste, baserriko lan gogorrenak egitea. Egun batean egin dute kakao guztia? Azuko hori, hombre, zeustezu. Egun bakarrian? Oke, janik hendi, Hola. Nola. Hartu Gutxi hartu nahi bazuta. Taka, bete. Zukin adezo guztia, askerosu hori. Ondo joako zenun, meka, bendio. Hau zertako da? Hau, ongarri bezala. Azkenen hortako erabiltzen da baserri ximaurre gero. Eta ez dizuen molestatzen usaiak? Ez, usai ez du usaia estaldezu da. No, ustezu garela, rosor bati, no zer. Kriston usaino, eta beraientzat normala, baina guretzat izan da... Altxa, hola. Vale, goraino altxako? Hoi da, hola. Daga eman. Eske, frenatu bezala iteu. Baina zu pentsatzen duzu ordenagailukin aitzela, eta ordenagailukin ez, emaiozu letxekin, emaiozu. Vale. Emaiozu. Zu, pentsau amorro hondikin bat ematen diozula. Zein eman behar diozu? Aintzanei. Aintzanei eman behar diozu? Bai. Ez, eskola esan da, matu norbait hil nahetela, ez etin horreil nahi. Bino norbait hiltzekotan, aintzan hilko nuke, talde urdinean do, eta gaina atzo etzen oso portatu gukin. Zikin aitu ginela, eta bai egoi aitu zela zikin. Hau, aintzanen gatik. Baitu. Beste pertsona baten aurpedean. Oin zein da? Oin talde urdineko beste bat. Ibaien gatik, Ibai. Baitu, aitzea. Venga, eman, baino, venga. Azkena, Bai, baino, indarra egin. Hori da. Negue pasatzeko bauko. Bai. Urdinek ez dute Ainoaren budu kontu ez ezer jakin nahi. Eta nahiago dute beraien gauzei buruz hitz egin. Fijatu duzu, en plan, ikusi duzu, Xabi, gureko taldea. Bai. Xabire. Bai. Eske oso dotorea edo ditzen zait. Xabi da, Bai. Baina nik uste dut en plan mutiak ez ditula gustoko. Ez dakigu? Ez dakit, baina beno. Bueno, poliki. Hori. Lasai. Hori da. Ni ikusi dute ganean, beste gunean. Bai, nik ere... Hemen aterako den pareja ateratzen bada, joz ez da iratxe izan da. Hori, joz ez da iratxe. Nik uste du, ateratzen bada, Bai, izan daiteke, tu. Ez que... Oye, baserria amorea edo bauka. Bai. Bale, ok. Hau hemen utzuko deu pala, bai? Sardea geukin amango deu. Bale. Hola, sartu. Zuk ikusi bidean undi june dezun. Taka. Bide osoa usai honekin egin behar dugu? Ba, ez usairik ez diot usai ikartzen honei. Usai, hau da... Baserriko ode tualet. Hori da, osea, ez. Ez tarriraino sartu zen. Ez, oituko zea, ja, bigarren euneako ja oituko zea, lasai, guazen. Ba, oiek uste dute etorri direla honat, ez dakit eta izitzen dire usai eta usai, uste dute non gauden, Hori da, baserri baten hori da, azkenen usai, animali darelekun usai da. Hori da, usaia, izerdiana, ingina, denana, eta hau ez da, asmenta bertzerik. Desafio proba gainean dute, eta Gari hasi da bere estrategia lantzen.
zuek ekarri landarek, eta nik hemen ibiliko naiz apartetan. Vale. Gero zu hemen kieto getuko za? Ni hemen lan egingo dut baita, Ez dakit da, Ez pentsa ez. Guskogu. Gari goiz-goizetik pixkat urduri ikusiet, eta honea itxeganan ja pixka gai olertu ez zebazon horren urduri. Venga, kalezarrak, venga. Gari, sartu zaitez zure pixkat. Lasai, Gero guldulo dakaula jaian. Vale. Bueno, hola ondo, Vale. Txuroso jarriko nago gaztai, txuroso. Venga! Gontxaleia hiru bidai ekarri dituta zuekan hortikan? Bino banaka, klaro. Banaka! Burue. Batu ditetan zabitzate. Esplotatuak digute. Hori, pizka gaina baten. Gaina, Zuz nekatu egin eutzi gariri. Tu lasai binate, hemen? Nik lasai biltzen bakit. Zutu aukeratuko dutela, ze bikote. Binatani, ozuta gontzat. Ez dakit. Sendan desafioa eta noiz hautatu behar duten bikotia. Orokorrean ikuste gainera oso kompleto agarla, bai zuek bat gontzantazuta bai binatani. Orduan ikusiko dute beraiek. Prepara daitezela, ez? Hori da. Entzuten aina, Bai. Ainoa! Ez jarri belarria eta jarri Hori da, eta jarraitu. Bai, Ainoa ikaina eman behar dugu, Bai, ez da. Joserentzat Luis oso garrantzitsua da taldean eta kosta ala kosta nahi du bera itzultzea. Iratxek, bestalde, beste lehentasun batzuk ditu. Espero dut, zuek ez aukeratzea. Ja, alde batetik eta bestela. Alde batetik eta aukeratuak badimazarete, bueltatzea. Bai. Lehenengo egunetik izan zara niretzako kriston apoioa eta gainera gure taldean, emakume gutxiago gara eta lagundu gara gehiago gure artean. Hori da, bai. Eta pena hundia emango ditek joten bazara. Lasai. Ez zara, Nik dena mango, lasai egon. Topera, Bai, tope, bai. Lasai egon. Ni alein dugu, guzti ematea. Fallo matiti maiate atzo bezalako bat, eta etxea joten mana, Ikusi ondo, patxarea baukek, analizau nola dan dueloa, eta egurre, osea, sentitzen diat, ekipo bat bezala gaitu, baina eman egurre. Ni alein dugu. Bikote batek berak ere ez du saioa utzi nahi eta beldurrak azalaratzen hasi dira. Egon bazela fuerte. Topera, jongoa. Kabendio, topera. Egurre. Kaixo, Luis, kaixo, Ainoa, ongietorri desafiora. Kaixo. Egunon Gontzal, Gari, June eta Beñat, ongietorri desafiora. Eskerrik asko. Gaur, desafio honetatik baserria utziko duen bigarren bikotea zein den jakin behar dugu. Baina horretik zuekin hitz egin nahi dut. Luis, hasieratik izan duzu lidergo posizioa. Atzo, auzolan proban izandako porrota hausnarketa egin duzu, Hau da, zuen taldetik kritikarik egin aldizut, Ez, azken finean, izan zen detaile txikitxo bat pasazean nahi, nik esan nuen jasteko erreminta eta gelditu ziren. Egurrek ekarrita jartzen bat zau bendio, Luis. Zein. Goran gaudien azpiko zotzak bazpare. Garaien ere guen dio, Ez aldi deskalifikako gero. Zatio? Nu motatzea nahi dek. Nu motatzea nahi duzu. Gero esate zuen, danan akatza izan zela, baina, danan akatza, baina azken finean neune bilen gidatzen bezala, eta akatza, neure gain bezala hartu nuen. Onartzen duzu beraz errua. Zuen arerioa aukeratzea da, orain tokatzen zaizuena. Beraz, desafioan, buruz buru neurtzeko aukeratu duzuen bikotea da...
June eta Beñat. June eta Beñat, beraz Gontzal eta Gari libratzen dira. Segi aurrean. Bai, tape planta dena, bai. Mutxo, segi aurrean. Venga, Gari. Tope, Luis, zuak izu. Venga. Egunako gune man, Venga, agur. Agur. Beñat eta June, zuek zarete hemen buruz buru neurtuko zaretenak hauen kontra. Beraz Beñat aulenak zarete. Hala, ematen du? Bai. Bai, izan daiteke. Gaztetasunak eta ahulda ekarri dezake, eta ahulenak ez, baina ahulak izan gaitezke puntu batzutan, bai. Luis, zergatik aukeratu dituzue? Ni pentsatzeu tratorekin izango lan ematitia eta hok ikusten dut hautxo diela tratorekin ibiltzeko. Bai, arrazoia du, June? Ba, ez, ni ongi moldatzen naiz. Agian ez da aukeraketa ona izan, Ainoa? Luis? Oain ikusko go. Oain ikusko dugu. Oain neurtu edo erakutsi behar duzue zuen maila, gauza bat esan nahi dizuet. Baserriak mendeetan iraun badu, besteak beste, garai berrietara egokitzen jakin duelako izan da. Hori dudarik ez dago. Teknologia berriak gaur egungo baserrian ezinbesteko elementuak dira. Eta horregatik, gaurko desafioan traktoreekin egingo dugu proba. Eta teknologia esan da, guk punta-puntako traktoreak ekarri dizkizuegu. Hiruran aurkituko duzuen egimendi etxeko lagunei esker. Bertan, traktore, lore zaintza eta lehen sektoreari lotutako makina salmenta eta konponketa aurkituko duzue. Desafio proba honetan, bikote bakoitzak traktorearekin zirkuitoa egin beharko du. Hasierako puntura lehen itzultzen dena horixe izango da bikote irabazlea. Hori argi dago, baina kontuz. Traktorea atzeraka gidatu behar izango duzue. Are gehiago, traktorea eta atoia. Honetaz aparte, arauak, Kristina, zeintzuk dira? Arau garrantzitsuna da, ezin duzuela fardo ikukitu. Ezin da ukitu, Ikuitzen duzuen momentun, tratorekin beharko do. Aurrea, fardoa muitzen baldin bada, fardoa txukun jarri, eta guk esan arte, ongi haitu, Guk esan arte, abitzeko ezintzate abitu. Joan zaitezte traktoreak dauden lekuetara, eta zorte hon bioi. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Traktorekin ordu batzuk baditut, desente bat, eta usten dut ongiteko, ondo iteko aukera auketela. Gidatu nik ingo, aldeten egingo nik. Zuk esan, eskubi 3 metro, Bale, ados. eta gero nik alein ingoet. Bale, perfecto. Kontutan izan marko dena da, hori, atzerako joatean, remolkea eskubita joatean nahi baduzu, nik volante azkerretara eman marko didala. Nik uste ongi aterako zaigula, ongi egingo dugula. Adi! 3, 2, 1, lanera! Guazen, Luis, atzea! Aiune, va, venga. Aiune, lase, tira. Tira, one hasio, tira. Venga, va. Hasi okertzen ezkerrea. Guazen, atzea. Pista gehi okertu. Kontuz, zuzen. Erki, Luis, atope. Zuzen. Apa, Luis, venga, zuzen. Areaka, Aiune, areaka. Ez taldea, Aiune, ez taldea. Gaizki. Aiune, lase, hasi usteik ez da egin. Zuzen. Erki, Luis, zuzen. Dale, zuzen hori da, okertu hain. Kontuz, aurreko fardekin, pixkatitxi. Kontuz, Guain, honeaka jun berdu traktorik, honeaka. Vale, ondo. Venga, va. Zondo, gehiago, venga, va. Gehiago. Vale, recto. Kontuz,
Estua hau, pixkat itxi, zuzen. Kontuz aurrekokin libratu berko zu, June behitu. Hola. Honeaka. Hoi da, segir. Segir, vale. Rondor. También tira rectonea. Vale, ya está. Ya está. Oain honea, torri. Orain atzera. Bale. Ondo. Itxi kontu zorko aldian, Kontu hemen gurpilekin. Ondo. Honea torri berdu. Ez. Goatze gaizki. Tira aurrea. Jarri recto dena, vale. Ondo, eta... Orain zuzen. Ondo, vale, ya está, tira aurrea, tira honea. Apa, June, venga, lasai, gugurea. Kontuz itxierakin hor gurpilekin, Ondo. Bale, girau. Hemen da multzoa, Girau lasai. Tira. Atzera. Doblatu ya pixka. Zerrapa eskubira. Pixka donea, vale, oso ondo. Vale, tira. Zuzen ja. Ondo, poliki. Ez lasaitu, lasai bino ez lasaitu. Girau. Ondo, Luis, tope. Girau gehiago. Hemen daude multzoak, Zuzen. Eta orain ezker. Vale, hasi volta, bai, ara kagutekoen, ara hasi. Oso ondo. Buah, vale. Pasatuko da. Karri. Vale, oain, hemen recto jarri berkoa, Ondo. Oain, xuxen. Eta kontu zoi buelta emalteakoan, erdiko zakukin, Vale. Atzea. Vale, bai, venga. Volante ezkerreta. Hain zuten. Ezkerreta, volante. Ezkerretara. Ez ba. Vale. Zuzendu, zen. Kontuz hemen, Luis? Kontuz! Aurrera! Getu! Atzea, oain bai. Kontuz hemen. Atzera, Bai. Baina utzuk esan... Pixkatonea. Hori ba, eskubita joaten ezkerretara. Deuze, aurrea. Banitu dugu. Ez, eskubita. Zuzen hola. Bai, June. Giello. Vale, ya está. Recto, vale, gure. Zuzen. Garriola eta zuzen. Vale, bai, June. Sondo, Vale. Kontuz oa indikanea hemen do, Kontuz. Aurrea. Sondo, June. Vuelta, va, merdu. Ondo, June, ondo. Venga, Luis! Gertu gaude! Tope! Atzea! Kontuz horre aurreko gurpilekin. Bai, June, oso ondo, gurea. Ea, guazen. Hemen do hurrengua. Vale, hemen margin gehiago do. Atzea! Bai, Luis! Tope! Dale, Luis! Atzea! Kontuz xuxen, vamos, Luis! Tope! Hor gaude, Luis! Tope! Venga! Metro erdi, Luis! Aurrea! Guazen, Luis! Tope! Na, Luis, Lana bukatu da! Luis
Ainhoa, zorionak! Guazen, Luis, venga! Joder! Tope! A tope! Tu! Etzen ditungo guaia hortik anatetzeko, Onde biliza, A tope, a tope! Torrena. Barkatu baina, desastre. Ez, kaka bat. Barkatu, Hostia! Gain dio. Impotentzia. Hostia, baina barkatu. Dara seiuna, ez da. Etzen proba. Desastrea. Etzen ondik hartzen, ez da. Desafioa bukatu da, eta bikote irabazle bat daukagu Luis eta Ainhoa zorionak. Eskerrik asko. Horrek badakizue zer esan nahi duen? Bai. Postekoa da zuentzat batez ere. Bai. Luis eta Ainhoa baserrian jarraitzen duzue. Etxetik animoak, Bueno. Eurtu da denak. Egon goia. Kandelatxo bat etxean, Bai, hori da. Oain bai, Ainhoa eta Luis baserrian jarraitzen duzue. Ondo segi. Eta hemen galtzaileak. Bai. Hemendik alde egin beharko duzue. Zein eramango duzue zuen bihotzean eta zein ez duzue faltan botako, June? Ez dakit, Axuno, Andoni, bai, gustatzen zaizkit bikote bezala. Beraiekan egonda alaitasuna, bai, transmititzen dute. Eta zein ez duzu askotan gogoratuko? Talde urdineko Natalia adibidez. Natalia? Bai. Zergatik, June? Jo, nik uste olako programa batera etorrita, pixkat ere kontzientziatuta etorri hartzarela, ze probak izango diren eta baserriko lanak zeintzuk diren. Eta nik uste ez duela aldezakin guztia jarri eo... Argi esan duzu, Beñat, zein ere emango duzu zure bihotzean? Nik kapitaina. Ni Luis asko estatzen zait, pertsona bezala. Kapitaina, Ba, liderra izan da zuentzat. Liderra ez da, minio apoio bat talentzako bai. June eta Beñat, zer ikasi duzue baserrian? Zer deskubritu duzue? Konbibentzian batez ere pertsona oso ezberdina garela eta elkar bizi gaitezkela. Eta traktorrarekin gehiago, eta remolkarekin gehiago ensaiatu beharko dudala. Praktika gehiago izan behar duzu. Praktika gehiago. Beñat? Baserriko laneak gaten edertasuna. Ni ardila eta sartzea inoz etzin ilusekin, minio kriston gozatu emanun, ardila ibeiraula harperez harpegi, zaldiak inde bai, hola goxo izketan. Eta ez da. Gozatu indut, lan egiten. Guk egia esan, zuek egindako lanarekin ere gozatu dugu benetan. Eskerrik asko. Baina, momentu honetara arte, heltzen gara zuekin. June eta Beñat, badakizue, zuek kalera jeitsi beharko duzue. Ondo izan, sorteon. Plazer bat izan da. Bai, eskerrik asko denoi. Zuei. Agur. Bai, guazen. Oso esperientzia politia bizitu da ni joatxea. Egia esan disfrute bat eman duna zemen baserri aldian. Jende oso ezagutu eta rekuerdoak hobetzeko getzi espero dut. Beñatek esperutik hasi izana hori baserriko lanetan ibiltzea zeden, eta nik ere esperientzia oso polita dramatetxera. Pertsona oso jatorrak ezagutu ditut, eta oso pozik noala. June eta Beñat dira baserria utzi behar duten lehen goienetxeatarrak. Beñatek ahaztuko ez duen gauza bat ikasteko aukera izan du bertan. Baserrian denbora azkar pasatzen dela.